Hau izango dute bizileku hurrengo 15 egunetan, eta profesional hauek hartuko dute eurek izaten duten ardura. Kondino zaintzen jarraitzen dabe, eurek hemen dauz etxe baten, batera egiten dabelo, batera bezkaltzen dabe, izegunero, baina bestera baten. Adibidez, Sandrak eurek esaten dabena, ez dut ezerrin bier, bezkaize bezot ipini bier, holako gauza txikizek eurentzabe oso baliagarri zedie. Gustu guztietarako ekintzak dituzte gainera, zaintzaileak zainketa berezietarako prestatzen dituzte. Erakutsi zelan zaindu, zelan mobidu, zer jan, zer ez jan, zelan emon jaten. Baina geratzen zaie astirik, upeltegietara joateko, kirol apur bat egiteko edo paseoan joateko. Orain Lekeitiora goaz, baina badakit emaztea hor geratuko dela eta ongi zainduko dutela. Hor ustea gogorra da, baina erizain onak dituenez ongi egongo da. Bitartean laguntza beharrean daudenak zentroan geratzen dira. Tailer ludikoak egiten dituzte eta baita gorputza eta memoria indartzeko ariketak ere. El trato aquí va de la villa, todo el personal y te dan siempre pendiente nuestro. Zaintzaile eta zainduek batera ere egiten dituzte irteerak, aisialdiaz elkarrekin gozatzen ikasteko. Zaruez urtiek olako gauzak egin bari. Batzuek besteengandik ikasten dute eta antzeko egoeran daudenak ezagutuz aurrera jarraitzeko indarra hartzen dute. Joan den urtean jarri zuten martxan proiektua eta aurten errepikatu egin dute. 28 bikoterentzat dute lekua eta ia plaza guztiak daude hartuta.